arratzaldean, okietan dugu nahi, saskitarako minutua falta da, baina denbora guztia beharrezkoa dugu. Baina gugo, Maria eta Jose ikastetxeak antolatu da. Gorizte edo berte reforma izpide. Gurekin ditugu horrez duen, jajutako peinueko Jone Berriozabal, legebiltzarkideak, erdiak edo, Euskal Herria Bilduko Juanjo Arruizabala, legebiltzarkidea ere bai, eta beste ertzean Juan Mara Mindi. Irakaslea da, eta aurreko legealdian, legealdiko Euskal Eusko Jaurlaritzako hezkuntza eta ikerketa saileko personal kudeaketarako zuzendari izan zen. Alegia Isabel Zelak hezkuntza kontseilariaren sailean jardun zuen. Horiek horrela, antolatzaileok puar bat egin beharrean gaude, PP-ko ordezkaria gonbidatu izan da, baina ez eta ba, jaso dugu. Ez eta biogin eronek, haiek ezin izango dute. Ezin izan dutela etorri edo ezin izan dutela etorri bate bate. Bira, gaia lotze dugu hezkuntza kalitatea hobetzeko lege organikoa, zuetako gehienek ondo ezagutzen duzue, berte reforma deitua, eta, bueno, esan ez da, PP-ren Espainiako gobernuaren hezkuntza ministroa dela, Luizinazio Berta ez dara. Eta horreko reforma, PSOE-ek egin zuela 2006-an lue egitzana. Ba, nubet edikazi behar dugu eta ez duzen ere, horreko lotze legia, ba, bueno, kokatu nahi nuke, nahiko genuke, alegia Espainiako hizkuntza reformari buruzko, ba, solazki bakoitzaren iritzia, ba, nahi nuke, nahiko nuke bildu, hasteko eta behin. Non kokatu behar da reforma hau, ze erantzuten dio, ze ondorioak izango dituzte, eta gero zuetako bakoitzaren jarrera, alderdi bakoitzaren jarrera zein den erreformarekiko. Bueno, gauza gehitxo, nahi duenak, badu hitza, zuzen horrek, Jone. Lehen eta behin ikuste denok argi daukaguna da zeri ez dion erantzuten. Ez dion erantzuten sistema, hezkuntza sistema hobetzeari eta kalitatea hobetzeari. Zeri erantzuten dio, ba, gobernu aldaketa dagoen bakoitzean hezkuntza arloko legeak aldatu egiten direla. Eta gobernu bakoitza, alderdi bakoitza bere inpronta jartzen saiatzen dela. Horrek daukan akats edo gabeziarekin hezkuntza arloko araudiaren ezegonkortasuna edo oterraikortasun falta da horrek zuzenean ikastetxeetan dituen ondorioekin. Bigarren arrazoian nire ustez, Espainiar Estatuan dauden zifrak makillatzea da batean eta Europar Batasunean dauden batazbestekoetara horbitu nahi izatea. Euskal Hezkuntza Sistemaren tasak Europako tasetatik hurbil daude esaterako eskola porratari dagokionean, ez ordea Espainia mailakoak. Orduan ikuste ahalegin hori egiten ari direla lege proiektu horren bidez, ez? Eta azkenik ba uniformizazio edo zentralizazio nahi bat Espainiar Estatuko autonomia erkidego ezberdinetan dauden eskumenak eta ezaugarri propioak ba, urratu egiten dira lege proposamen honen bidez. Printzipioz nik uste dut hor kokatzen dela. Zergatik dago Eusko Alderdi Jeltzalea Lomceren kontra? Batetik, esan bezala, zentralizazio eta uniformizazio saiak erabadalako eta ez dituelako kontuan hartzen hizkuntza aniztasuna eta egoera soziolinguistiko desberdinak. Bigarrenik, ez dituelako Gernikako estatutuak guri ematen digun eskumen esklusioa errespetatzen, hau da Euskadik, hezkuntza arloan araudiak egiteko eskumen esklusiboa du eta lege propioak erabat urratzen ditu gure eskumenak. Gero, oinarria ez dagoela inongo azterketa zientifikorik edo teorikorik, inork ez daki zertan oinarritu den ministroa proposamen hau egiteko. Oda, ustezko konponbide batzuk ematen ditu, baina aurretiaz ez du ebaluazio bat egin eta zeintzuk diren arazoak eta zelan konponduko dituen.
eta nik uste larriena eta horretan danok ados gaudela ez duela adostasun sozial eta politikorik kontrakoa lortu du. Gizartea batu egin da, baina lege proiektuaren kontra ez alde. Hoi egiten nire ustez, arrazoi nagusiena. Euskal Herria dutik esan behar duguna, eskate, galdera luze xamara dira, baina zeian, ezagur dintzen. Eta lehenik eta behin, oso da ipagarria Ronko Varela esan zuena, ez da? Txalotu egiten duela Lonce, ba ezkera oso ondo azten. Seinale honik ez. Huertek egin duena da, Kordero Imando erderaz esaten dan horren pean, bere legea burutu. Beti esan du, negoziatu, ez duela sekulan negoziatu, negoziatuko eta lege hau aurrera aterako dala, bai, ala bai. Beraz, hemen guztien dara da, honen azpian dagoena da, inungo konsensurik ez dagoela, ezkuntza jentekin ez dala hitz egin, ezkuntza komunitatekin ez dala hitz egin, eta nola behit Berten eta Partio Popularraren ideologian inarritutako lege bat izan bat dagoen. Azterketa gehiago planteatzen ditu, Espainia gehiago planteatzen du, hori ikusi beharrik ez dago, kurrikulunerako planteatzen duena, Espainia kurrikuluna planteatzen du, orain arte dakizuen bezala, ehuneko 55 ren kompetentzia daka Euskal Autonomia Erkidegoako, hain berriz, ehuneko 60 zentratuko edo finkatuko luke Espainiako gobernua kurrikuluna, baina ez hori bakarrik, azterketak berak egingo ditu, beraz, azterketak Madrilek egingo dituenez, esan daiteke praktikamente kurrikulunaren ia ehuneko ehuna Madriletik finkatuko dela. Beraz, hemen inungo esparrurik ez dugu guk geuk erabakitzeko ze kurrikulun izango dugun. Erlijio gehiago, horrek zer esan nahi du, gureari dagokigunez esan nahi duena da, euskal kurrikulun gutxiago, esan nahi duena da, euskara gutxiago, hau da euskera, ez da bigarren mailako hizkuntza bihurtzen, baizik eta hirugarren mailako hizkuntza bihurtzen da, gero denbora izango dugu hain zuzen, esertatzeko bat egizue, hiru kategoria inda daudela, zera, tronkalan deitzen direnak eta zeharkakoan deitzen direnak, hirugarren dibisioko hizkuntzatzat hartzen du eta sartzen du euskera, beraz, euskera gutxiago, euskal hizkuntza sistema gutxiago, azken finean, Lonce legeak planteatzen duena da Euskal Autonomia Erkidegoko Eusko Jaurlaritza gobernua delegazio bat izatea. Hori besterik ez du planteatzen. Bere, zerak, aginduak, zeratik hartzen dira, Madriletik hartzen dira, hemen delegazio bat dago Euskal Autonomia Erkidegoa eta delegazio horrek egin behar duena da, entzuzen, Madrilek esaten duena hemen aplikatu. Eta azken finean, planteatzen duena da, eta hau oso da larria, Euskal Herri gutxiago. Esaten duen, Espainia gehiago, eta honek gurean dagoenez Euskal Herri gutxiago planteatzen du. Beraz, hori fotografi moduan esango genduke, eta bestalde, esan behar dela da baitare, Huerten legeak kutsu ideologiko nabarmena duen erreforma jarri duela mahai gainean. Espainiar gobernuaren proposamenak, martxan dauden murrizketekin bat egiteaz. Aparte, involuzioa dakar, birzentralizazioaren eta uniformeatuzenaren aldeko apustua dakar alegia. Hizkuntza zein hizkuntzaren aldetik, atzera pauso handia da gure ustez, eta atzera pauso den neurrian, aipatu proiektua Euskal Herritarron hizkuntza eta hizkuntza eskubideen kontrako eraso zuzena da. Eta berriz ere, agerian uzten du, Euskal Herriak burujabetza osoa behar duela hizkuntza arloan ere berezko erabakiak Euskal jendartearen beharren araberakoak hartu ahal izateko. Honen aurrean, jakin bat zuen bat egin hartu direla, Gipuzkoako batzar nagusietan argitagarri hartu zen. Ez legezko proposamena deitzen digu, proposamen bat non esaten zuen, ez una proposta retrograda eta zentralizadora. Ikusi besterik ez dago Euskadiko Eskola Kontseiluak esaten duena, en definitiva, el Consejo Escolar de Euskadi plantea la necesidad de que este anteproyecto del 11 no se llegue a poner en marcha. Euskal Herriko sindikatu gehienek
esaten dutena, nos anteponemos a este proyecto de reforma educativa por considerarlo impositor, centralizador, uniformizador, españolizante, regresivo, adoctrinador, segregador, elitista, eta makina bat herritarrek esaten nahi diena, no podemos permitir este acoso y derribo del euskera, es armonizadora e inútil, incluso hezkuntza agente guztiek baita ere manifiesto bat sinatu dute honen kontra joanez, hain zuzen Euskal Herritik argi eta garbi dago erantzun bat ematen ari dela, eta Euskal Herria bildu desde logo hemendik ematen ari dan erantzun horrekin bat dator hemen, moderatzen den dut izan dut Partido Popularra ez dagoela. Gaur goizean, desde logo, egon da, prentxaurrean egon, egon da, egarri eta garri esan dut, no? Si esto no mejor del mundo. Eta egin da, gaur Oyarzabal jaunak eman du prentxaurrean, buruan eta esan dut gaur goizean, ha destacado que, desde logo, esto le da coherencia al sistema educativo, al sistema del Estado español, porque ellos no quieren que haya 17 modelos contradictorios. O sea, lo que quieren es, argi eta garri rekonozitzen dute, erreformizatu, hori zer, barkatu, zentralizatu egin nahi dutela eta gure kasuan, gure kompetentzia, errekonozituta dago kompetentzia horiek ere murrizte aldera jo nahi dutela. Eta, jabokatze aldera, ze ondorio ditun? Ba, ondorio gure ustez oso, oso larriak. Ze erantzun eman behar zaio, hain zuzen, jasaten ari geran ego Euskal Herri osoako edo Euskal Herri ego Euskal Herri osoan jasaten ari geran eraso bortitz honekin nik uste irten bila dela bat hezkuntza agente, hezkuntza komunitate eta agente politikoak ados jartzea eta aurre egitea honi eta bi gure ikuspuntutik planto egitea. Eta hemen bai izan behar dudan entzu zen oso handi gehiago espero dudala peruaren gandik eta Partido Sozialistaren gandik zer legebiltzarrean gai hau tratatu dugunean. Efektibamente, danok gauden diren kontra, baino bada hortik haratago beste pauso bat eman beharra, eta da planto egitea lege hau etorriko denerako. Gero, hartuko dugu ari hori monturretik eta jaun ba gramendik, ba, azaldu ezala, berustez, honek zer dakarren eta zer usten duen eta zegoena ari buruz ere bali badaz. Bai, nik martxakak. Ni hasiko nintzake lehenengo lehen Juanjoak aipatzen zuen informe bate aipatuz baita ere, eta hain zuzen Euskadiko komunitateak edo hezkuntza komunitateak bere garatzen duen eskola kontseiluak egin duen informe hortatik. Bere lehenengo galdera zen lege honen beharra zenbaterainokoa zen. Eta hori bera ja zarantzan hartzen zuen, zeren egia da azken urteetan 1985an LODE-rekin, 1990an LOXE-rekin, hori 2006an beste izan ditugu erreformak, beraz, zenbatera nago edo nuen beharrezko hori. Eta gainea, nola baita aipatzen dalako eta edozeinek irakur dezake, legetasmo honen lehenengo horriak irakurtzea aski da, ikusteko ze ikuspegietatik eta nuntik abiatzen den legea. Badiru di horrein arte ez erztera egin den guztia, eman diren pauso guztiak, Franko hitzarekiko na, ez dela inolako aurrera pauso, eman beraz ikuspegi oso ezkorra du horrein arte irakaskuntzan eman diren pauso guztietaz. Bestalde, erkidego autonomoak lege berdinarekin, gero edo agian izango ditugu eta ere aukera izango dugu, ez emaitzak eta ze gai jorratu diren erkidegoko itzen, lege berdinarekin emaitza oso ezberdinak dira. Gaur egun eskola porrotetaz hitz egiten ari baren magera, Estatu mailan, Espainia mailan, ematen ari den eskola porrotetaz, ez dauka zer ikusirik Euskal Herrian, Euskadin ematen den eskola porrotetaz datuekin, eta legea berdina da. Lege berdinakin jorratu dugu. Beraz, bada zerbait gehiago. Beraz, guk garbi daukagu, alderdi sozialistako oso garbi dauka, lege honen egitasmoa involuzio berri bat, kontra erreforma bat egiten dela. Ez dela, erreforma bat egiten. Eta horretarako, bat baino gehiago gogoratuko gara, Bert jauna bera, bat irrati eta edabidetan tertuliak egiten.
zenean, hitz egiten zuenean, da, zenbat aldiz aipatzen zuen kontsentsuaren beharra, eta, bueno, da, kontsentsu guzti horiek apurtu eta horien gai, horiez gain egin duen legetasmo bat, altera dutzen, eta nolabait, bueno, aitzaki zartuta ba, eskola torrota eta horrelako hainbat datu harturik, ba, bueno, ba, beraien proiektu bat zatu. Norbaitek aipatu du low-cost eskola bat egiten ari hotekeran, edo proposatzen ari hotekeran legea, ez da, da eskola merke bat. Nik kontan oso gustoko entzun nion aurrezko ministro izan zen Gabilondo jaunari behin aipatu zuenean, bueno, hezkuntzan inbertitzea oso garestia da, baina norbaitek aldatu eza bere buruari zein garestia denez inbertitzea. Nork zea, etekin aterako ditugun ez badugu inbertitzen. Beraz, momentu honetan egia da krisian eta ekonomia arazoak izango ditugu, eskola eta eskola bezalako beharrei erantzuteko, baina inbertsio hori ez badugu lehen kasu lehen atalean ipintzen, okergoaz. Eta erreforma hau edo kontra erreforma hau hor kokatzen da. Guk azkenik gainea ikusi ditugun beste hainbat elementu ikusita aurre lege proposamen hau ikusita, baita ere kokatuko genduke hainbat inseguritasun juridikoen arazoa. Nik uste dut badirela puntu bat baino gehiago, eta batik bat oportunitate berdintasunaren dagokiona, nolabait konstituzio beraren aurka ere juridikazkinak. Beraz, oraindik ibilbidea hasi egin du lege honek, baina ikusteke dago oraindik zer eta nola eta nun kokatuko den lege. Zeri erantzuten dio galdetzen zenuen, galdetzen zigun moderatzaileak. Bueno, ba, gure alderdi sozialistaren iritzian Partido Popularrak eta estatuko alderdi kontserbadoreen nolabait eragina jasotu lege honek. Nolabait, hiritartasunaren aurka hainbat eta hainbat urtetan jardun dutenen nolabaiteko espiritu hori, erlijioaren presentzia gero eta gehiago aldarrikatu dutenan nolabaiteko espiritua, eredu pribatuak sustatzen dituenaren eredu hori, sozial eta sexu diskriminazioa ere bai. Zeren guretzat lege honek zerbait balindua du, bestea beste, eta hemen aipatu dira gauza asko eta asko, eta porrota eta eskola uztea, uste goiztiarra, aitzakitzat hartuta, nolabait eskola segregatzen bat egiten duela. Eta guretzat hori da nolabait proiektu honek duen akatsik edo nolabait putxu ideologikorik gogorren. Eskola berriro eskola segregatzaile bat egiten dagoaz. Hau da, nolabait, internazionalki parametro guztiak, OCDek eta guztiak, maidanean zerbait ipini balin badute, zerbait baloratu balin badute, azken urte hauetan, frakto hitzeretik ona egin diren apustu guztietan, zerbait balioan eta indarrean ipini balin badute, izan da, estatuko sistema zuen ekitatea, zuen balorea, berdintasun hori bultzatzeko balorea. Eta hori hankaz gora ipintzen du. Hankaz gora ipintzen du, hainbat errebalida direla, FPA-ekin sortu duen bide nolabait lehen, usten dut, jone izan dela, aipatu duena nolabait porrotori makilatzeko eta tapatzeko sortzen duen ploakatako bide hori, ez da FP, bigaren mailako FP hori, jendea hortikan bideratzeko, beraz, guretzat, nolabait eskola segregatzaile hori, horren ideologi hori izango litzake nolabait garrantzitsuena. Zer esanik ez gainea, nolabait baita ere, sexuz ere baratzen diren eskola, horiei ere kontzertuak finkatzeko, hartzen diren neurriak, eta privatizazioaren alde hartzen diren dugu. Aipatu da, eta egia da baita ere, eta hor bertan guk gobernuan ginean ere argitzagarri utzi genuen, bestalde, Euskal Herriko eta Euskal Autonomia Erkidegoko eskumenekiko eraso zuzen bada.
guk nolabait azken guztioetan eta gerrikako estatutuak ematez izkigun estatutuekin, konsensu bidez, bilaratzen da hori eta amalian okertanago, sinatu zen akordio, eskola akordioaren bildotik, hezkuntza sistema propio duin bat usten dut garatzen ari garela, eta horri eraso zuzen bada, nolabait, ba, zentralizatzaile espiritu hartaz edo. Aipatu du baita ere Joafok eta bat nator, nolabait hizkuntzen trataerari buruz dagoen duen ikuspegi hori, eta horrekin ere bat nator, euskera. Egia da azken neurrietan, bueno, ba, errebalida edo, bueno, nolabaiteko azterketatarako ere, ez bada lehenengo mailako ezkide gai tronkale joan horiek tarteko ez balin bada ere, balorazioan ere sartuko direla euskera bezalako hizkuntzak, baina egia da ez direla maila berdinean tratatzen hizkuntza ofizia guztiak, eta euskera besteak beste. Zer esanik ez, ja, Katalunia bezalako sistemak garatu balin badira, ez da inbestreko sistemak, eta ba, eragina agian gurean ez da inbestrainoko izango, baina horietan bai. Beraz, eta bukatzeko beste elementu bat guretzat garrantzitsua izango da baita ere eskola komunitateari ematen dio papera. Nolabait, eskola kudeatzeko azken urteotan eskola komunitateak hartu duen indarra, hartu duen protagonismoa behi nolabaiteko ukabilka da zuzena bertatzen da. Gaur egungo organo eskola dituzten organoak eta ba, nolabait konsultore gutxak bilakatzen dira, eta ba, nolabaiteko balio gabe geratzen dira. Horren aurrean, Alderdi Sozialistak egin duen proposamena garbi dago, eta zela handegeak ere hezkuntza sailburu zenean argi eta argi esan zuen, guk erretiratzea eskatu dugu lege hau, berri ministroa beraren dimisioan eskatu zuen, bere garaidean, eta azken nolabait erabakiak ikusita ere, bueno, ba, usten dut, atzo, eberanen bertan argitaratu zela alderdiaren postura, aurrera egingo balu lege honek, epaitegi konstituzionalera ere joateko. Asumo, argia dauka. Momentu zor utziko nuke. Gure zaun hortaz, gero, ja, azti bidau gabon, eskuntza nubileak nena aldaketa zeiteko, Eusko Eskola Komunitatea diguruz, baina guai, Eusko Legibiltzarrean eta Eusko Jaurlaritza izpide zuzen. Eusko Jaurlaritzak zer egin beharko luke lortzearen aurrera. Eta eskuntza zainburua zuzentzen, edo zaira zuzentzen duen Kristina Uriartek neurriren bat hartu behar du. Eta Joni Gorkatu, uste diot, itza eta... Bale. Bueno, guk alderdi bezala proiektuarekin hasieratik lehenengo zirriborroetatik desadostasun handiak izan genituen eta Uriarte sailburuak ere hala adierazi zuen kargua hartu berritan, ez? Orduantxe egokitu zitzaion berak ministroak deituta autonomia kirogo desberdinetako gainontzeko sailburuekin batera Madrilen biltzea gai hau dela eta orduan bertan adierazi zuen Eusko Jaurlaritzaren lerro gorriak zeintzuk ziren eta zer izango zen inundik inora urratu ezingo zuena, ez, ministroak. Autonomia erkidegoekin egindako bilera horretaz gain bakarka ere izan ditu Eusko Jaurlaritzak bilerak ez behar ministroarekin, baina bai bere lantaldearekin eta hasieratik saiatu dena da aldebiko negoziazio bat, berdinen arteko negoziazio bat edo elkarrizketa bat mantentzen. Baina berak ministroak ba, bere ala itxizion atea aukera horri ustez, bere alako batean kongresura eramango zuelako lege proposamena, baina gero ere ikusi dugu ba, ez azken azte honetako atzerapena, baizik eta hilabetetako atzerapena ere egon dela ordutik ona. Une honetan Eusko Jaurlaritza kritika politikoa egiteaz aparte, nekez egin dezake zerbait. Une honetan legebiltzar tramitea hasiko da diputatuen kongresuan Madrilgo legebiltzarrean. Orduan legebiltzar taldeei egokituko zaie postura bat finkatzea. Guk
Eusko Alderdi Jeltzale bezala aurrikusita dugu osoko zuzenketa bat aurkeztea berten legeari edo lonceari ba, gure aurkakotasuna agerian usteko. Hala ere nik uste dut hemen denok konstientzia garela Alderdi Popularrak gehiengo absolutua duela Espainiako gortetan. Eta horrek, nahi izan ezkero, bapatekoan egingo dute atzera guk edo beste edo nork aurkezten dituen osoko zuzenketak. Horregatik horretaz gain zuzenketa partzialak aurkeztuko ditugu gai zehatzak pixka bat edo alden neurrian zuzendu alizateko edo negoziatu alizateko. Hori aukera bada. Hala ere, legebiltzar tramitea amaitzean ikusiko da genu Euskadik hezkuntza arloan dituen eskumenak urratu egiten direla eta Euskal Hezkuntza Sistemarentzat kaltegarria izango den lege proiektua onartzen dela, baliteke ez onartzea une honetan bertik aurkeztu duena, baizik eta bestelako talderen batek sartutako zuzenketen inguruko ekarpenak ere egon daitezke azken testu horretan. Une horretan ikusiko da genu guretzat kaltegarria dela, ba, ez dugu guk alderdi bezala eta Eusko Jaurlaritzak ere berak hala adierazi duelako ez duela zalantzarik izango gure autogobernuaren defentsa bere eskura dauden tresna guztiak adian jartzeko. Bai politikoak eta bestelakoak ere. Aztertu beharko da, Juan Marka aipatzen zuen, zerbikituren bat egon daitekeela auzitegi konstituzionalean berdintasuna edo ekitatearen inguruan, baina bestelako kontuen gatik ere izan daiteke, eskumen urraketen gatik, estatutuek urratzen dituelako, eta une honetan ikusi beharko da zer den gure eskura guena. Baina, sinistu du Euskal Herria Bildu horretan, Euskal Herria Bildu egin dezakeen aurkako ba, lan nolait esan da horri buruz, zirelean aurreak buruz bueno, zalantzaren bat, ez? EAJaren aldetik edo? Bai, hume, jabarri sei hilabeteko ibilbide ikusita, zuk zeuk ere badak izu, enberoteka beste ikusita ez dago, Uriarte Sailburua, Mantenera Kunzanen esan zuen, eta lehenengo bilera ministrarekin izan zuen, esan zuen, ba, vamos a hablar, vamos a dialogar, y yo creo que podemos llegar a acuerdos. Hori izan zen lehenengo postura, Cristina Uriarterena. Bestalde, horrek ibilbidea izan du, eta zuzen, Uriartek gobernu bezala esan duela da, bueno, elkarrizketan hori arituko dela, eta elkarrizketan izango dela bidea hori eta emateko. Beraz, PNV, Eusko Jaurlaritzaren zera jarrera oso txekela izan da kasu honetan. Ez zer da egin ez duena? Egin ez duena da lideratu. Lideratu zer, herri bat, hain zuzen lonzeren kontra, Kataluniak egin duena. Hau da, Katalunia lidergoa eraman duela gobernua bera izan da. Lehenengo momentutik jarri izan bertako hezkuntza sailburua aurren esanez kontra egingo ziola lege honi eta ez zuela bertan aplikatuko. Hori faltan bota dugu hain zuzen erkidego honetan. Egia esan behar da, eta bat dirudi, orain postura zeratzea aldera fuerteago, hortitzago jartzea aldera duala, ez dakit egia izango da gara ez, ikusiko dugu, datorren ostiralean zuzeuk egindako kaldera hori zer erantzuko dion sailburuak, baino zerbait aipatu behar baditz, ez du lideratu gobernu honek lonzeren kontrako jarrera bat herri honena. Bi, gu saiatu ginen, eta argi dago zuzen markatu duzu ibilbidea. Buertek esan zuen hasieratik eta bere errekorridoa egin du, hau itzalatzera jundu eta hau hartu gozala. Eta orain ere, gauza bera esaten jarraitzen du. Beraz, bere adaukituko dugu, ez da gira nintzait, iru lau, bost edo egiz hilabetetan, ze proiektuak plantatzen duena da, 2013-2014 martxan jartzea. Beraz, hile gutxiren buruan hemen izango dugu hau. Galdera da, zer da egingo duena hain zuzen Jaurlaritzak. Eta horrein gertu esan duena, bai etzuk zeu hemen esan duzuna, dauden bideak jorratuko direla. Baina bide horiek jorratuta ere aplikatu behar baldin bada Jaurlaritza honek aplikatzera iritsiko da. Hau da, horrekin esakenaren ari garen guztiarekin, kurrikulumaren ehuneko ehuna Madrileko gobernuari utziko dio. Hau da, euskera izaten jarraituko da
lontzen, oi, eza, planteatzen den bezala, lehen esaten nuen ikuspuntutik, tronkalak, enborrataleko tronkalak, asignaturas tronkales deitzen dira matematika, zientziak, gaztelera, eta lehen atzerrik hizkuntza hori izan horrela planteatzen da, eh? Asignaturas espezifikas, bigarren mailakoak, berariazko arloak, erlijio eta baloreak, eta hirugarren mailakoak, arlo bereziak, horrela kontemplatuta daude, arte hizkuntza, bigarren atzerriko hizkuntza, eta hizkuntza ofiziala. Hauen ordutegiak gehienez 150 orduko izango da. Euskararena 150 gehienez izan daiteke. Nun gelditzen dira lepamatzen duzu? Ez bakarrik Katalunian, hemen Euskal Autonomia Erkidegoan baita ere. Nun gelditzen da de eredua? Eta nun gelditzen da etorkizunari buruz, baldin eta hezkuntza jende guztie reklamatzen ari direna egitera baldin bagoaz. Hau da, euskera ardatz izatea euskal hezkuntza sistema. Beraz, guretzat, lehen esan dut, eta aipatzen dut, guretzat oso da larria egoera, eta beste luego, gobernu honek guk, Euskal Herriko ikuspuntutik ez dugu ikusi, lidergorik hartu duenik. Eta lidergo hartzea izango da, bere momentuan esatea, hau ez dudala, hain zuzen, hezkuntza sistema honetan zeratuko, ezarriko eta aurrera mongo. Horretarako presago Euskal Herri Jeltzalea? Prez eta nola, eta gero jarri dugu agia modu bat, beti gaur egun egin batzen, baita beste desobidentzia eta beste. Hamak esan dezan, zein hurrian bat egiten duen Baionerekin edo Eusko Alderdi Jeltzalearekin, eta zein hurrian Euskal Herria Bildurekin. Bueno, a ver, ni bat nator... Jonerekin bakatu, eh? Jonerekin pixka bat izten dintzen. Jonerekin bat egin zuten parlamentuan, eh? Biak, berdinak... Eta zuten zaldu beharko zen dugu, zer dela eta Euskal Herri Gabitu abstenitu egin zen Eusko Lege Biltzarrak lege proiektu hori erretiratzea eskatu zuen. Ez, gu ez gu den horren kontra. Abstenitu egin zinen alde ez. Gu gendena da pakete guztiaren alde, diferentea da, eta pakete guztiaren esaten zuen, zuek sinatu nahi izan duetan esaten zuen, planto egin behar zala eta ez zala hemen aplikatu behar. Joanjo, egin bezala, hainbat urte gobernu manen dituk, eta etzekiatzen bat gauzetan planto egin egin. Etzekiatzen, esanen ukinadek, oso desberdinaren eta nik ere hemen gaur egun oposizioan egonik esan zazakeat, mendira jo behar dugu, baina gobernuko esperientzia izan dugunuk eta gobernutik pasatu gara nor intsumizioa jokatzea bazik egon orain iristen da. Eta nik uste nire, ja, garaia dela, gaio guztiagoetan konsentsuak bilatzeko, konsentsuak lehiak egiteko, baina baita ere arduraz jokatzeko. Eta nik guzti da arduraz jokatu beharren gerala. Ni bat natorrera guztietara pixkat lehen Juanjok baita ere maila batean planteatzen zuena lidergotzari buruz. Gu asko harritu ginen, nolabait, gobernu gure azken hilabetetan, mahai gainean ipini zenean legetasmo hau, argi ikusi genuen, lehen aipatzen duen bezala, hau atzera oso izugarria zela, erreforma batez baizik kontra erreforma bat zela, eta lehen aipatzen duen bezala, segregatzaile espiritu osoz betetako pauso bat zela. Gehiago esango nuke, eta hau ja nire barneko posetxatik gain. Nik uste dut lege honek ez liukela balioko ez da txapela etorriko bat zen. Esango, ere hori ez dugu nahi, ez Espainian eta ez Euskal Herrian. Naiz eskumenak errespetatu, naiz ez da. Ere hori, eskola ere hori, da 50 urte atzea egitea. Frankismola bueltatzea da, bilar parasiren legera bueltatzea da. Eraz, guk hori ez dugu nahi, ez hemen eta ez hemen ditek, kanpo. Baina, bueno, nik uste dut horren aurrean, ez zela saiburuak, bera, bila, lehenengo saiburuen arteko bileratan argi eta garbi utzi bat zuen, gure jarrera, Euskal Autonomia Erkidegoaren jarrera, ezin zela izan, inundik inora lege hori onartzea, eta ministro beraren dimisioa eskatzea, aldatu iritsi hori bat zen, gu benetan harritu ginen, Uriarte andereak, nolabait izan zuen irtea gai honekin ez
eta esatea, bueno, ikusiko dugu, noraino ematen duen negoziazioak, noraino, bueno, garbi zegoen ze erronka denuen horrean, ez? Beraz, hor bai nolabait, bagian, eskatuko o gustatuko litzai duke, hezkuntza sailak beste jarrera bat izan balu, eta nolabait komunitateak, lehen Juanjo gusten dut aipatu duela, Euskal Herriko hezkuntza komunitateak, ez guztiak, tamalez, hainbat sindikatutare kanpo geratu bai ziren, manifestu loko bateratu bate nola atera zuten, bueno, horren buru, hezkuntza saila bera izatea ere, eskertzeko izango zen. Hortikan, aurrera, zer egin daiteke, hau aurrera ateratzen hori bada, egoera larria da, egoera larria da, zeren noski behen aipatzen duen bezala gobernu bati ez dago kio intsumisioa jokatzea. Eta hainbat gauza, aztertu beharko dira. Indarrean ditugu, indarrean edo betzet, kaleratuta ditugu hainbat neurri, zuzen, nolabait hezkuntza sistemari zuzenean jotzen diotenak edo atakatzen diotenak. Rajoy gobernuak nolabait atera zituen neurri bereziak hezkuntzaren diko, irakasen ordutegia zirela, ordezkapena zirela, bueno, horiek errekurritu aldaude, aplikatu gabe aldaude, jarrera nolabait tinko bat mantendu behar da, baina ezin dena da azkenean misumisiora jokatu ere, beraz mugak badira. Pasako gara beste, arlo batean, baina lehen hau harian interpretatua dukatzen zela. Segundu arte, eta hemen eskuntza komunitateko jende asko dokago, eta lehen interesatzen dira gara edo, guri, haizu zen ere, Eusko Alderdi Alderdiek eskuntza komunitate horrekin daukan harrema da nolai, ez? Ea, hona den ez den, edo osasuntzua den edo ez den. Haizu zen ere, Madriden PP-ek daukan egingo, eta pasako du rodilloa, eta tira aurrera. Eta gero, Juanmak esan du, bueno, legea, are, zera, konstituzioaren kontra goa, bagoaz hauzitegi, zera, bueno, hainbat hauzitegi daude, konstituzionala, gorena ez da gizzer, legea handi bat osoa pasatzen da, hau zan, eta gero bitartean aplikatzen baldin bada, legea, martan jartzen baldin bada, ez da git, desobedientzia hitza, inpatu dut, ez da, insumizio horren beste, baina, beste alorretan, alderdiek ez dute bat egiten, hainbat gauzetan, ez? Alderdiek esaten dut, esaten dut, Eusko Legebiltzarrean gehiengoa diren alderdiek, baina hien hezkuntzaren alorrean iritsi da, orduan, bat egiteko eta hainbatetan neurri gogorrak hartzeko, neurri gogorrak hartzeko da, hezkuntza komunitatearekin bat egiteko, eta haiek aldarrikatzen dituzte puntuekin bat egiteko, hau da, politikoek gizartearen aurretik eta, zera, aurrera, edo, leku hartzeko, rektori beti nik uste dut falta da zen. Bueno, inklaut laburra, aurreko entzuteko, erantzuteko. Zuko esan bezala, gehiengo oslut baten aurrean gauden tamales, kontu honi dago gior ez dede. Baina uste egin gehiengoa da, katzu edo dure batuta eta kontra zaudet eusko lehen izarrean, hori ez da asko. Ez, nire izan. Gehiengo horrek, nola indio, hemengoak gehiengo ondia ari baino. Beti historikoki, nahiz, hasiko, hori barretzi gogaratzen eta ezberdin dut egola, baina, agian, hori izan, agian egitzi da ponentua, agian, eskuntza importatu edarako. Bai, noski, baina gehiengo osultuaz ari ginela, hori, kontuan izanik, lege proiektua sustatzen duen gobernuak gehiengo osultua izanik, elkarrizketaren edo negoziazioaren bidea izan zitekeen Eusko Jaurlaritzaren aldetik kritika politikoa zaratago, hori izan zitekeen bide bakarra. Gero, lantzo egitearen kontua dela eta Gipuzkoan oso ezaguna den agintari batek, joan den astean zioen, agintari hon batek ez lituzkeela lege injustoak bete behar. Mezu hori bera, ekarri dugu Juanjok oraintxe, baina esaldi hura esaten zuen agintariak makina bat gehi injusto betetzen ditu herrialde honetan. Hortaz izait oso serioa iruditzen proposamena hau egitea. Ez behintzat gainontzeko bideak urratu ez ditugunean. Hau hasi besterik egin ez da. Bai, egia da, hilabete asko dara matzako, baina zirriborroen gainean lanean, zirriborroak astertzen, zirriborroak
kritikak egiten, komentarioak egiten, baina benetako gunea orain iritsi da. Orain ikusi beharko dugu zer egin dezakegun eta noski egin beharko dugu aliketa adostasun zabalenarekin. Eta Eusko Jaurlaritzak abian jartzen dituen ekimen horiek autogobernuaren defentsan eta euskal hezkuntza sistemaren defentsan ere beharko dute aliketa babesik zabalena hezkuntzako eragileen partetik eta nik uste hori dela orain landu behar dugun kontua. Eta ze harreman dute alderdiek hezkuntza komunitatearekin? Ba, Eusko Alderdia Jeltzalearen kasuan behintzat oso zuzena eta legebiltzarraren kasuan egin uste dut zuzena dela hainbat eta hainbat aldiz eta horri direlako eragile horiek zehazki Juan Joklen aipatzen zuen adierazpen aman komun bat edo hainbat eragileen sinadura jaso zuena ba, legebiltzarrera gartara etorri ziren perresan agertu eta berehala ba, guk ere bat egin genezan bertan egiten ziren planteamenduekin eta guk orduan adierazi genuen ba, uste genuela bat zetozela horra aipatzen ziren kontuak legebiltzarrean urtarrilean hartu zen erabakiarekin. Kontrakotasuna agertzeko erabakiarekin. Bai, euskaraz begiratzen egin zen efektibaren hezkuntza bukaerak ikasteko hezkuntza eragileekin zera harremanak zer dugu izan baditugu bakoitzak nola ikusten duen eta zer zeratzen duen ikusten pausu importantea dala hezkuntza eragile praktikamente ez dakik guztiek baino ehuneko 89ek hartu zuten akordioa, manifesto bat non zera, non gari eta garbi esaten ziren gauza, ez dugu azpimarratu edo suskribitzen ditugunak, sinatzen ditugunak, eta nik uste dut hori ejemplu hon bat dala, zuzen erantzun bat emate aldera lontzek suposatzen duen eraso honi. Hezkuntza agentetan gertatzen dan bezala, eman dan desadostasunak, eta hori egiten ziguten, eta hemen irakurtzen duen eskatzen digutela partidu politikoi, alderdi politikoi ere ados jartzeko lotzeria aurre egiteko, ez da. Eta, desde dugu guk, ez Euskal Herria bidutik, gure prestutasuna adierazi dugu, bai legebiltzarrean eta adierazi dugu Jaurlaritzari, aurre egiteko pausoak ematen bali baitu gu bidean topatu dezakegula elka. Baina, desobedientziaren edo planto egitearena, intsumizioaren zeran ikusten bideak, bai, diferentea deak gradualki izanatzen bali badira konzeptu bat, baina desobedientziaren bidea zergatik ez da kontemplatu behar eta lanean hasi behar. Hori da ikusten ez duguna eta hori da, hain zuzen, gobernu honen aldetik ikusten ez duguna. Zeren, platera jateko ematen bali mazaigu, azken finean, janein beharko dugu. Hori da arduraz jokatzea. Nahi ez dugun plater hori jatea. Hori da arduraz jokatzea. Orduan, kontu hemen da, osea, hemen errealitate bat daukagu. Eta da, Madrilek. Osea, argi eta garbi dago, hemen ez dago zerarik atzera egingo duenik. Ez dago irte biderik atzera egingo duenik, hau aurrera jungo da. Aurrera jungo da, ze atera du mobilizazio guztien gainetik. Atera du Estatuko konseilu, eskola konseiluak esan dionaren guztiaren gainetik, danaren gainetik gainera du, eta aurrera egin du. Eta ja proiektu bihurtu da. Orduan, aguna da menor daketarik ez da, emango, hau da, nik uste, konziente izan behar duela horretan, jonen esaten zuen, ba, hemen dakinaren bat aldatu daiteke, baino eske sustantzia, edukia, oinarria ez da aldatuko. Ez faltatuko. Orduan, platera ia sukaldatuta dagoenean, kozinatuta dagoenean, etorriko zaigu eta zartera egin behar duen jan. Hori da galdera, eta horregatik esaten nuen ni, gobernu honek lideratu behar zuela honen kontrako oposizioa. Eta lideratzeak esan nahi du, momentu, lehenengo momentutik aurrean jarri, eta azkeneko momentu da.
zergatik ezin da esploratu desobedientziaren bidea, ez aplikatzearen bidea. Hori da batera, guk hori xera planteatzen ari gara, ez aplikatzea, hemen. Hori xera planteatzen ari gara, eta beste, esaten zen beste, beste kontu bat, pero behu azken aldi honetan asko gustatzen ari zaio Gipuzkoa bidea, zera, pozten naiz, ez zuzen, eredu garria delako eta nik uste ikasteko gauza asko dauzkazuelako. Baina, inziso hori egin da, inziso hori nire ustez, este, zera, esaten ikusten ari garenean lege bat efektibamente ikustua dela eta herri honek kontra ematen diola nik uste reivindikatu behar dela hain zuzen herri honen soberantza. Herri honen soberantza eta hemen erabakitzeko almena eta gehiengoa gera Mikelek esaten zuen legebiltzarrean eta legebiltzarretik hain zuzen hori ere planteatu behar dugu desobedientzia hau ere planteatu behar dugu. Beraz, gu prest hain zuzen, desobedientziaren bidea esploratzeko prest egungo gazitea. Zein desobedientzia mota gara daitek, ez euskara ikuskara ikuskundu dik, ez bagatu, egia. Ez, bueno, ni pixka zan, lehen ikusten dek, gure postura. Sakundu. Baina. Ez, esan ere, eta ben, egin ditzazkegu nolabaiteko diskursoak nahiko genduken eszenatoki horretan kokatutik, ez? Bueno, basubirautza, oso ondo, basubirautza egunen batean osoa, segurazki Euskal Herria Bilduk ulertzen duen bezala, herri hontara kokatzen, herri hontan kokatzen baino arago, beste eszenatoki batean egongo gera, ez que gaur egun jokatu gara daukagu, gauden lekuan eta gauden momentuan daukagun ordenamendu juridikoarekin, eta bar, berriro dio, Euskal Herria Bildun dagoen hainbat alderdietatik, hain justu, joan jo gonden alderdia urteetan da urteetan egon da gobernuan. Nik laro behita, ama hostetik ez duen emana oker, bat bibila eta ez dakit. Bastakit nuen egon dira norduan plantean du egin. Nik usten dut diskursua beste bide bat egiten behar duela. Eta gainea balioan jarriaz orain arte herri honek izan duituen nolabaiteko ondareak. Hau da, guk lehen aipatzen genuen, legedi berdinarekin Euskal Herrian ez gaude, eskola porrota dela, ez dakiz zer dela, emaitza horietan ez gaude. Zergatik, oinarrian herri honetan kontsentsu bat egon zelako. Gaur berri legea ez dakit indarrean jarriko den, horrela edo horrela. Edo jarriko, Euskal. Ibilbide badauka, segurazki denok aurre ikusten dugu indarrean jarriko dela, ez dakitzen badet epe barun, baina eta hurrengoan zer. Hurrengoan beste alderdi bat poderea jartzen denean zer egin behar du. Hurrengo bere patata jarrik egin, mai gainean. Gordua. Eta hortan Euskal Hizkuntza Sistemaren diotenez, eta galetitako bat da lege propio eza. Ez da hitzi behar da momentua, hori ez zeiztu estrambotiko xamar, edo murikeria edo planteatzea. Nik lege propioa badu gula aldarrikatu nire. Eta... Baina, joako, badukago lege propioa? Lege propioerik, hau zara. Egon, Euskal Eskola, daukagun legea da, dauzkagun legeak dira, eskola publikoari dagoena, 1983an onartu zena, arazkero eztiko na, zeratu, zera berritu ez dena, eta besterik ez dira, gero dago euskara normalizazioaren legea, zeratzen gabe. Eta gorpuz dozen dena. Bueno, orduan, zein ez dela, hau famak. Orduan, bi lege, baina eskola dago genez, horixe da, baina, lege horiek izan dira, oinarri haikustu azken urte guzti hauetan eman diren aurrera pausoa. Nuntzegoen euskera lege horiek gauzatu ziren arte. Zer ibilbide egin du euskera ordundik ona? Nuntzegoen irakaslegia, zenbat euskera irakaslegia genituen euskaldun duak momentu hartan irakaskuntza bat euskeraz garatzeko? Euneko bosta. Gaur egun nun gaude, ia duneko lan horietan marrean. Nolabait, tresna horiek, legedi horiek izan ditugu eskura, nolabait horri erantzuna izateko. Eta nik hori
Euskal Herri eta Euskal Herri Autonomoaren ondare propio bat bezala erreibindikatzen ditut. Berriro diot, beste eszenatoki politiko batean, bueno, beste egoera bat izango da, baina gaur egun gure ordenamentu juridikoarekin eta guk eskuartean ditugun legediarekin eraikin ahal izan dugu gure sistema, hezkuntza sistema propioa. Eta emaitzak lekuko. Beraz, nik alde hortatik indarra hori piniko nuke. Ze hezkuntza sistema propio, ze nolabait sistema garatzeko pres gaude. Konsensua izan baita, herri honen oinarri aurrera egiteko. Ze konsensutara iristeko pres gaude. Bueno, nahi bali bauzu bezantzun hori, bestela nik lan esateko lege propio horrek, zuk alde harrikatzen duzu lege propio horrek, zer aldaketak ikarri beharko, zer aldaketak ikarri beharko luke. Bai, guk, lege bat instrumento bat da. Ez zertarako. Badago gauzatzen lege propio bat? Lege propio bat? Lege propio bat bai gauzatzen zertarako. Zagetik ez da gauzatu? Nik uste dut, aldera hori da. Madri lehen hori daukaten da, eh? Ez. Guk leuk hemen Euskal Autonomia Erkidegoan egin dezakegu lege propio bat. Egia da, dependentzia, zera Madrietik dagoen bakoitzean, Madriek finkatzen dituela normatiba basika deitzen da hori eta normatiba basika autonomi guztietarako egina dala. Beraz, gunaiko genduken esparrua, deitu, legea azkantzita egongo nintzatekena, eukin guztia ez daukagu hemen. Guk, sobera utza, zutia entzen nahi dugu gure herrirako, bertatik erabakitzeko eta bertako entzat ere erabakitzeko hori da gure eredua. Eta horren alde hori aldarrikatzen dugu eta horren alde egiten dugu lan. Zer da etorkizunari begiratu ze euskal hezkuntza sistema behar duena? Nire ustez behar du definizio bat norantzagoa zen eta gu daukagu, hau da, definizio bat egin euskal herria bildu bezala, behar nahi dugu. Demokratia izatea, bai, beti izaten dena, herrikoia izatea, euskalduna izatea, eredu bat euskal hezkuntza sistema propio horretarako eduki badaukagu, eta nik uste hori da definitu behar dela, edo definitu behar dela, ahalik, oza, lehenik, eta horren arabera legea zeratu beharko, torri beharko nintzen. Azken dinean, nien izatzen bezala legea tresnak dira, zerbait konsegitzeko, zerbait amarratzeko, zerbait aurrera eramateko. Egia da, lehen eukindako aldereguna bera, zera zeintzu lege ditugun, Euskal Eskola Publikoaren legea, hemen bila beratzen eta lagerogita mairutik, datorrena egon badago baino, urte askoren poderioz garatzen joan dira gauza, dekretu asko eta normatiba asko. Egia da, horren bat nator, esaten zuenarekin, emengo emaitzak ez direla, hain zuzen, ez zera Espainiar estatukoak bezalakoak, indikadore ezberdinak kontutan hartu, ez? Bai, zera frakaso eskolara edo porrot eskolara, deitzen dana, bai, zera, datu batzuk ekarriturde, baina gura, bai, zerari daukien ez, aurre hezkuntzako eskoletan eskolizatuta dauden aurrei daukien ez, bai zera DBH-ko titulazioi dagokienez, bai DBH-etik hogeita lau urtera arteko zera datuei dagokienez, Espainiako ekintzen ikusirik ez dute eskola porrot, adibidez bat, adibidez bat jartzeagatik, eguneko hogeita bost, hogeita ziren dago, ez dut espainoen, eta hemen berriz, eguneko amarra, maika amabian dago, eta 2000
Euneko amabi dago, eta 2020ko estrategiak planteatzen duena Europa osorako da, ba, euneko amarren ikistea, oza, nahiko gertu dago, eta horrek espenan dut euneko amarretik ere, petxe-petxe egitela. Beraz, zera garapenak, zera garapenak, bai ekan dituela emaitza, onbatzuk, baino, badaude defizit asko baita ere. Eta nik uste dut, etorkizunari begiratuz, gu planteatzen duguna da euskal hizkuntza sistema propio bat garatu, eta garatzea, eta horren arabera lege propio bat. Eta guretzat legea ez da helburu, baizik eta tresna bada nahi dugun euskal hizkuntza hori tapotzea. Hizkuntza komunitate sano edo ona dugun zeinale, bueno, Gauzatxo bat, izuzen ere lehen opropiari begira, ea, esko, jadaritzak edo, ea jotak, zen pausu manu, oza, ea, begion ez ikusten duen, baina nahi dut ekarri eta, ja, ba, eskuntza komunitatea izpide dugula, ekarri godu, pixka piperra jartzeko, eh? Ikastolen elkarteko presidente koldo tegitu, esan adu, ez, esko, jadaritzak, berten erasua estrategikoki pagotxa da. Horren aurka, jo besterik ez badu egiten oso erosoa, edo eroso, nongo da, normalitza. Bizka, jartzeko bizia da. Bai, hori ere, baina, joan garekin, bat nato, esaten duenean, euskal hezkuntza sistema eraginkorra izan da, adostasun zabaletan oinarritu delako izan dela. Eta, guzti hori, ukaizten da, datu eta handetan, geratzen dela agerian. Adostasunetara iritsi ginen hezkuntza kontuetan eta baita hizkuntza kontuetan ere, ez? Eta hori ezinbestekoa izan da gaur egun gauden lekura iristeko. Ez soilik hezkuntzari dagokionean, baita hizkuntzaren euskararen normalizazioari dagokionean ere. Hortaz, egiten dugun edozerk ezin izango du adostasun hark baino babes gutxiago eduki. Guk uste dugu hori ezinbestekoa dela. Nik abertzale eta euskaltzale bezala bat nator, Juan Jorekin, eskola euskalduna, herrikoia, bai noski, hori bai, baina horretaz gain eskola eleaniztuna eta modernoa ere behar dugu. Bide hori debatzen hasia gara eta uste dut horri eutsi behar diogula. Beti ere, iparraldera begiratuz eta inoiz ez hegoaldera edo lotzen planteatzen den horretara. Lege propio esan omen den gure gabezietako bat, baina ikuste baietz, baina honetan bai Juanjorekin bat nator esaten duenean legea tresna bat dela. Eta sarritan tresna eta buruan hasi egiten ditugula. Eta tresna bat abian jarri baino lehen helburua zein den ondo irudikatu behar dugula guztion artean. Eta une horretan bai, beharrezkoa den tresna, legea edo araudia osatu beharko dugula eta beti ere adostasunez egin beharko dugula iraungo badu. Ez urrengo gobernu bat iritsi eta berriz ere aldatuko badu lonceren kasuan gertatzen ari den bezala. Tegituk esan dagoen inguruan egiazan, ez dut ulertzen zer esan nahi duen, edo ze susmo eman edo plazaratu nahi izan duen. Iruditzen zait, inungo jarrik ez duten susmoak direla, edo hortik aratago ez dagoela, zer. Eta gainetzait oso arduratsua iruditzen milaka pertsonak osatutako elkarte baten izenean horrelako adierazpenak egitea. Iruditzen baitzait, horietako asko, segurenik ez daudela ados pertsona honek esaten dituenekin. Baina pagotxea zari denez, pagotxea litzateke bertu ministroak unionetan legea erretiratea, edo pagotxea litzateke txipa aldatu eta bertikien arteko eztabaida bat hasteko prest egotea. Hori pagotxea litzateke, eta gainontzeko guztia nik uste ez duela ez du esankarik. Bueno, nire horiek ere zutu ondo egin eta ez inoren eta adierazpen bat egola ekartzen berez dago bila. Eta hilazita dago. Bauzu zerbait egitzeko ze, sortziretarako, bueno, irurogin minutu dara mazkabuta, hezkuntza komunitateko jende asko dugu gutartean, jende gustatuko hitz egitek edo animatuko
nahi duke animatu bat, baina gehiagoa da, galderaren bat egiteko, gero bauzkau, bueno, bauzkau beste 15 minuto, bueno, gehiago ere bai, eta gero behar hasi nintzen du, baina, nuke gero juntzi nahi, baldi eta gure artean baldi bada, ginen hori planteatzen ditu da, galdera bat interesgarria goa, egiteko, egiteko, bat, bi apuntetxo ere, galderan esta galdera, baina, kontuetu ditu esan dezuela, abelionek kontuetu ditu esan dela da, zuek postura aktiboa hori hartzen ezpalin baduzue, zuentzat oso komoda da, esan dezakezue, del vernos viene y yo tengo que hacer por ixe da esan dut, da, nila nimintzat urrertzen dudana hitz hauetatik. Beraz, hain zuzen, zera, ezken finean esaten ari dana da, zera, gobernuak, lehen esaten dut, lideratu egin nimen behar dut. Baina, apunte hori egin da, esan duzu, efektivamente, eskuntzaren beste, eskuntzari ere beste, zera batzuk, zaugarri batzuk jarriko zen izkiokela, ni bat nator, baina ez nator, bat nator hain zuzen hizkuntza hitz egiten duzunarekin, eta hizkuntzaren zera arloan, bueno, nik ausardia falta ere ikusten dut euskoa aldatzen zailaren ikuspuntutik, zer entzuk edearistasuna hitz egin duzu, Partido Sozialistak trilinguismoa hitz egingo digu, Partido Popularrak este, castellano hitz egingo digu, Partido UPyD hitz egiten digu, euskara no es prioritario beste sistema edukatibo, eta guk hitz egiten dugu euskaldun eleanitzak egin behar dituela hain zuzen este, euskal hezkuntza sisteman. Nik aurrekoan esan dizuen, bai zuri eta betan ez dela andereari esan nion. Zuen jarri bere lingüismoko proiektu horretan. Ea prest zeuden han tribunan esaten dutena gauzatze aldera jartzeko. Ze zuek ere esala duzue, saiburuak esala du, eta zuen programa badago, euskera ardatz izango da. Hortarako prest zaudete, horretarako prest egongo bazinate, eta horrela esan dituen aurreko tribunan, gu bidean aurkituko dituzue, euskera ardatz bezala hartu nahi baduzue sistema honetan. Beraz, hori horrela bada, eta egiazko egin nahi baldin baduzu, nik uste dut, hau ez da puntu importante bat ezagetik. Hortik, ikusten dut nik, hain zuzen, helduleku bat, euskal hezkuntza sistema etorkizunean zerratzen dut bat. Hori egia bada, zeren, zela andereak ere esan zuen, que euskera es la centralidad del sistema. En principio, le tengo que creer, hasta donde le tengo que creer. Zeren, lingüismo han hecho en horrela jarri, eta zain honi, ¿por qué no implanto el 60% como mínimo para el euskera? Eta etxuen erantzun, baina hortan, behintzat, zuek esan aduzue euskera bat izango dela. Eta zuek ere esan aduzue hori abia puntu bat izan daiteke etorkizunean zera hizkuntza euskera zitzen ditugu dugunean zera bat izan dugu. Zer, emaitza jarri eta gara dira. Ukatu ezina da, hobekuntza asko eman direla. Bai irakasletik, euneko bostetik, euneko lagu eta barrea pasatzen egon, eta baita ere ikasleen emaitzeka beretik. Baina argi dagoena da baita ere, baita euskera, erronka importantea dituela. Beraz, hori jarri behar da erdigune, euskal hezkuntza sisteman, eta gero, zabantzari gabe, eleanistasuna gure euskal, eleanitzak nahi ditugu, eta endera jakin dutenak, ingelesara jakin dutenak, eta euskal, eta txarrat direz, frantxesa ere jakin dutera, baino kakoa gure ikuspuntutik hori da. Hori abordatzeko, itxeta, esatu duzuena presego bazinaten, ez dugu bidean aurkitu gaitezke. Gu presto, akarrik ez, a ber, gu gobernoan egon geranean, egin deguna dek, nola bait, siniste dugun, edo, ukuste dugun, ibilbide hori horratzen hasi eta nahi gainean, ipini, inposaketan, gabe. Guk trilinguismoa aipatu daiglen, sistema hori indarrean jartzeko, esperimentalki, eta hauztasun bat dut, batzutaren txiketuk, ezkuntzako hori edarekin, hain zuzen, eta horren emaitza baloratzeko eta bizeko. Eta nik ustean, oso horiek eman egin da, mirala. Erronka zen da, eskolak hogeita bat egaren mendian kokatzea, ez euskera, eskola, osoki. Euskera ere bai, euskera gure akaletako badek, gure patrimonioetako badek, nola ez. Baina hori bezala, teknologia berriak, hori bezala, elkarbizitza, herri honek izan duen historiaren ondoren
egin behar daukagun saiakera zeharretan, eta hortzeo dek lortu diren akordioak, biktimak eskoletan egoteko, hortzeo dek eskola 2.0 bidetik etorri diren aurrera pausoak, eta hoi edenak ebalbatu eta zehatu gara zaude. Ikusi, adostasunetara iritsi gara zaude. Noski orain arte eman diren pausoak, hobek eguntzatara bideratu behar ditugula eta eta lortu ditugun emaitzak kontutan izanik, eta akordio diatetik abiatuz, ibilbidea eman komun bat egin beharko dio, eta ojalá, akitzen bali madea bide horretan. Baina, nolabait, eskola mota berri hori bultzatu behar, gaitu, deno. Nik, eta ki, nareago dut behar. Bat duzu zerren kola egitzeko, ez dela, eman edioke... Bai, ez da, nola ez gara dago ados euskaldun eleanitzan sortzearekin. Nik uste dut mundu guztia dagoela horrekin ados, eta bai, euskarri hau hori. Nik uste dut euskaldun eleanitzak aberastasuna, baino ez diolak hartzen norbanakoari eta baita gizarteari ere. Gure ustez, orain erronka da ikasle guztien hizkuntza gaitasunak hobetzea, baina ez ingelesean. Baita bi hizkuntzak izaretan ere, baita euskarari eta gaztelaniari dagokionez ere, eta euskara oinarrizko zutabe bat izan da, eta da euskara hezkuntza sisteman. Eta euskara ardatz duen sistema orokortzea proposatzen du Bilduk, EH Bilduk, behin eta berriro, baina nik uste dut denon konstiente garela, euskara ardatz duen, esaterako, de ereduak, Zumaian primeran euskalduntzen duela. Inguruak ere horretarako aukera paregabea baten duelako, baina euskara ardatz duen de ereduak beste zonaldez batean ez daukala eragin bera. Hortaz, ikasle guztiek euskeraz, gaztelaniaz eta atzerriko hirugarren edo laugarren hizkuntzan hobeto egin dezaten, hor daukagula erronka, eta euskara ardatz izango delako euskeraz ere hobeto egin beharko dute Euskadi osoko ikasleek. Eta horretarako eskolaz aparte, eskola ingurua bestelako ekimenak edo ekintzak planteatu beharko ditugu, ze eskolak eman dezake, baina eskolak ezin dezake dena eman. Ordan, eskolak eman dezakena egin dezagun eta ondo egin dezagun, baina gainontzekoak ere lagundu beharko. Eskolak eman dezake dena edo parte bat, eta koinork egin duke galderen bat, horren inguruan edo ez dela... Eskolak asko eman dezak eta asko ematen du, baina uste denok konstinte garela inguruak ere ikaragarri laguntzen duela hizkuntzen ikaskuntzan eta bestelako kontuetan ere, ez soilik hizkuntzei dagokionean ere. Eta eskola horuak gara, kibu zeintzuk diran, astelenetik ostiralera eta zenbat hori diran. Eta horrekin bakarrik, asko egin dugu, baina bide luzea dugu egiteko. Aldari. Zer eskatzen dut zure, edo direzu politikari? Bueno, galdera pensatu bitartean, gozatxo bat. Zuek elgibitzaren ari zehate, joan baiz da, baina joan den elegealdean jorraizan egon zen. Haren joan dira Pepe da, Madriaren egingoa, orduan Pepe Basko, Euskal Pepe Galakoa, elgibitzaren. Zein horrian egon daiteke, zuekin diot, EAJ, EH Bildu, eta jute izin uterik ezkera egin. Zabai, askotan, entzuten baita, ariek ez duk edo egingo Madriletik datorren guzki hori eta hola, hori egia da, eta sentitzen da Euskal Pepe horren baitan urduritasunen bat, demagun kasu honetan, oso lege eta oso esparru, ze gainontzekotan, lekutan zaudete, ez da behar da. Bai, eta kontu hori dagokionez ere, ikusten... Lekutan zuek ez duen alderdiak, eta nahi dut, orduan agian, orduan eskuntzan agian, ala behar ez, eskuntzan dagoen arazo dela medio, ba, bilduko zehate, eta aregiago, pepek zerekarrezak, zuen sentimen duzte, alako autonomia bat?
Ba, nik ez dut sentitzen. Eta ez dut sentitzen, Juanjoak aipatu berri duelako, gaurko izan, bestelako kontu bat eguruz, ari zenean, Oiarzabalek, Lonceren inguruan egin duen publi reportaje hori, ez? Zora garria dena eta emaitza bikainak izango ditugu denontzat. Baina, ez dut sentitzen askotan, Euskarari dagokion kontuetan ere, ba, zaila izaten delako batzutan, hor erdiko puntu bat aurkitzea batzuen eta besteen artean. Baina ia gutxienekora joan da. Euskal hezkuntza sistemaren defentsa alde batera utzita. Zenbat aldiz entzun diogu Alderdi Popularrari estatutuaren defendatzaile sutsua dela. Une honetan, Gernikako estatutuaren urraketa bat planteatzen ari zaigu Espainiako gobernua. Nola da posible estatutuaren defendatzaile sutsu horiek ezer ez esatea planteatzen ari zaigunaren aurrean? Horrek eragin zuzena du, bai, hizkuntzan, inkluso esango nuke bizikidetzan ere hasi dela planteatzen problema bat. Asko dakite estatutuaz, hainbat legebiltzarkidek, baina ino ez du esan zer den planteatzen ari zaiguna, eta oso larria da Euskadiren eskumen esklusibo bat besterik gabe dita batean desagertarazten saiatzea. Eta nik uste gutxienez horregatik ahotsa altxatu beharko luketela. Nik uste ezin da inora zer espero Partido Popular gatik desmarke bat Madrileko Partido Popular datorrena. Jorek aipatzen zituen gaur goizeko deklarazioak, es especial esa mención no voy a hacer es especialmente respetuosa con la realidad sociolingüística vasca, garantiza la libertad de elección lingüística de las familias, esto va a conseguir unos buenos resultados por un partido ezin dara kontatu. Partido Popularrak ez diolako bideratzen ez zen herri honek duen nahiari, osea, entzungor egiten da, bai hezkuntza komunitatetik, bai hezkuntza agentetik, bai sindikatuetatik, datorren zera horri, eskarri horri, entzungor, eta ez du entzun nahi, eta hau zen, berak egiten duena eta defendatzen duena lan bai, eta datorren eta zera hori. Orduan, hemen bizi izan da ere, oso da, oso da kuriosoa, hemengoari entzungor egitea, ez da, besterik ez baldin bada esatea, haizu, eske, hemengo errealitatea eta Espainiako estatutuko ez dira berdina. Lehen esaten egiten datuak hartu besterik ez daude, eta beraie datu horiek euski bada uzkate, eta ezagutu, ezagutzen dituzte. Berdin ministroak atzo, kongresuan aizu, egiten zuen, Euskal Hezkuntza Sistemaren datuak ez zeukatela, zelik usurik eta ere dugarriak izan zitezkeela esportatzeko. Ikuspegi pedagoga, goma, Zapateroren gobernuarekin Gabilondok egin zuen saiakera kontsentsuaren alde, Kospedal Andrearekin ia ez dut esango adostu eta, baina nola baiteko ja ibilbide nagusi batzu beraiek ere ja, bueno, erdi izaktuta zeudenean nola baite, hori ere alkazgora ipini zuten, bastak ez, emaitza elektoral bat, nola baite ez zehatzeko gordun. Bueno, nire iruditzen zai oso egoera barrian gaudet lan behortetik ez konsensu zabarbide gaur lortzeko eta ez da bidenik onena. Ondoren gurtetarako nolabait hezkuntza sistema bat nolabait konsensuetatik bizkarrera egitera eta bizkarrera. Gaur egun estatu mailan gertatzen ari dio mobilizazio guztian estatu konsensuak berak ere nolabait atzera bota dionean proiektu hau, bueno, ez da, lehen zanet, indar konservadorenak ere usten dut gain hartu dutela, eta orduan egoera netan nekez egintzen zait, beste irtera, bestelako irtera dit hemen Euskal Herrian,
peperen aldetik somatzea ere. Bukatzeko zorian gaude, maiatzen gara marrean Espainiako gobernuak erreforma proiektuan hartzeko asmoa zuen, baina ez zuen egin gero joan den astearen egin zuen, horre sentitu zen, ba, bereziki Euskal Kidego ekonomoan eta baita egualdean oroak, bueno, erreforma gainerazteko, bueno, erresistentzia bat badagoela, galdera izan dugu, sentitzen duzu eraginen aldetik, ez da, eskuntza komunitateko partea aldetik, sindikatu bat direla, ikestez eta, bueno, datik dela, indarra gogo jartzeko, eta zein neurria, nahi gara erantzun dira zuen, egongo izateko esko jabaritza, edo banan-bana zuen alderdiak, ba, eskuntza komunitatearekin, sindikatuekin, baldin eta hori bat egiten bat egin gaut, ez de, hori izaten da horiko hartzua, ez. Dela, zatituta, erdutea, momentu non batean, baina, nola ikusten duzu duzuek Euskal Gizartea, Hizkuntza Komunitatea, egin estutuko zaituzte, haien mobilizazioen bidez? Nik enuke estutu esango, nik uste normala dela halako proposamen baten aurrean Euskal Gizartea mobilizatzea. Kezkagarria kontrakoa litzateke. Oda, lo dagoen gizartearen seinale izango litzateke. Hortaz, nik uste postekoa dela erreakzio hori. Hori bai, nik uste erreakzio horiek adostuta bideratu da ditugula, bai, eragileen aldetik, bai, hezkuntza eragile, sindikatu eta alderdion partetik ere eraginkorrak izan daitezke. Ez bakoitza bere aldetik eta elkarren artean zirikusirik ez duten kontuak bide batez sartzen. Izan ere, Lonzerekin zuzenean zirikusirik ez daukaten kontuak aipatzen direnean, hor bidean adostasunak edo babesak hartzen ditugu. Da nik uste garrantzitsuena litzatekeela, zehazki, testuan esaten denaren kontra egitea, denok eskutik helduta egitea, eta lehen esan bezala, legea onartzen denunean Jaurlaritzari egokituko zaio horri edo horren aplikazioa saihesteko eskura dituen tresnak abian jartzea eta denok bide horri egitea. Da nik uste dut Jaurlaritzaren jarrera eta behintzat Eusko Alderdi Jeltzalearena ba, erabat positiboa dela eragile guztiekin batera elkarlanean aritzeko. Horrela ikusten duzu, bai zuek beraiekin eta baita ere EAJ-ekin batera? Nik ikusten dutena da, orain arteko erreferentzia hartzen bat ditu Katalunian kalera ateratzen berea da. Hau da, Lonzeren kontu aterazanen, berela ateraziren, bueno, egia da, Kataluniaren kontestua, hain zuzen 2010-etikona, kontestuak zera ibitbide bat egin duela bat, zera 2010-ean, zera planteatu zanen, 2006-ko estatutuari, ba, kriston, zera eman ziudela, kriston rekorda eman ziudela, bai, Madrileko gobernuak bai, konstituzionalak, estatutu berria zala. Eta gero, Masek planteatu zuenean, zera politika fiskal berri bat, zerak kompetentziak Kataluniaren hartzeko eta Madrilek ezetza esan zionen. Orduan, ja, estanda etorri zan, eta, bueno, juntzan, 2012-ko irailaren amaikako manifestazio ura oso zera izan zan. Testu inguru horretan eta nizu zen jendearen aserrea ere, nik uste manifestatu egin zan kale eta nonz bezala eta baita ere. Baina, lehen esaten duena, ez den ikustearen lidergo bat eduki bat zeukela edo bat zegoela eta horren arreke zeratu zuela bideratu zuela protestaura. Erreferentzi hori hartzen bali bat dugu hori Euskal Herrian ez da gertatu. Hala ere nik uste positibo txat hartu behar dela eskuntza jentek egin dako lana. Osea, lehen esaten gendu, manifesto hori praktikalente horreko onunak sinatuko desinatu duela. Eta hemen eskuntza jente desente daude, eta eskuntza jente horiek guztiak adoskartzea, nik uste, kriston ibilbidea dagoela. Horrek zertara eramaten gaitu, horrek eramaten gaitu, esperantza bat dara. Hain zuzen, ari direla, zerak, sareak zeratzen, uztartzen, sareak
aliantzak eta egiten, eta ni oso naiz itxaropentsu, hain zuzen honek izango duela, edo eman duela, protesta haundi, haundi batetara. Era berean ere, gu, oza, politiko bezala, zindugun gure guzkontutik, ez dut uste hona denik zai egotea ezkontza jete eta gazera egiten duten. Nik uste, errespetezuak izan behar dira, baina guri ere, bere ikarren horren eskatzen digutela eskatzea eta mehurriak hartzen zuzen, bat ez ere herrian mobilizatzeko honen. Ben, mutatzeko zurean ginen, hori bukatu dut dugu beharrean, baina joan, hori azkeneko zitza, gauza gozitze bat. Eguneko egunak sinatu baldin badu, agentiek eta ez tegitu dola, ez euskarik euskarrak ere nahiz eta hori ikusiko balein zarako, nizu nizio moduko kutsu mogimendoren bat ere, esatu beharko luke agian, hoien hilduan egin behar dugu laurera, pixka behartzeko, iru minutu da. Begira, nik errealitate askotan bestaldea behiratuta ez da estaltzen. Data bat jarri dezu. Joan zen, bederatzean... Amarrean onartzeko zen, bederatzean greba behiratua zegoen. Kasualidadez, Euskal Erkidego Autonomoan erantzuna oso epela izan zen greba hori. Zergatik, eragileak ez zirelako ados ipini erantzun. Estatu osoan, ematen zen erantzun batekin bat egiten. Beraz, askotan, joku horiek, lehen aipatzezun jonek ez, nolabait, adostasuna egiteko, bakoitzak gure, nabardurak ere sartu nahi ditugunean, adostasunak murrizten ari dira. Eta, hor, askotan, nik uste dut joku hori oso arriskutsu izaten dela. Ni beti detaile bat esaten dut. Estatu guztian, irakasleok, lomze legeari, aurre egiteko, kamiseta berde bat egin ateratzen dira, hemen beltzarena. Nik berdearen kontrasta bat ezak, beltzaren kontra ere ez. Baina jarraitezen gutxi ez kamisetaren kolorean ere, ados jarraitez. Gorriakin edo, bueno, eskertzekoa da, zuen parte hartzea, ni eskertzen izatelako, baita zuei ere, eta guztian euskin Maria eta Jose ikastetxearen izenean, eskerrik asko.